Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Prestatu behar dugun tekoan, gasna eta porru eta piper enpanada. Ikusiko duzue zenolako platera atra behar dugun eta ikusi bezain laster gogoa sortuko zaizue probatzeko, seguro. Osasuna iraunkorra, konfiantza, gardentasun, ekitatea tokikoa. Konpromiso gizarte solidario lana, kalitatea kritikoa jakin eraldatzailea. Gaur prestatu behar dugu gasna, porru eta piper enpanada. Bale? Hortarako, hemen ikusten duzuen bezala, porruek, tipule, piperra, gasna bat erabili behar dugune, arraultzea pintatzeko, eta gure enpanada hori, oztopi hau, bai? Orden, hasiko gara, ze frijitu behar dugu dena, gure porrua txikitzen. Ongi garbitu dugu porruak, beti badakizue legarra izaten dute barnean. Nahi duzuen bezala mozten alda, horrela txikitu edo berzenaz julianan ere, bai? Nabaritzeko pixka bat gehiago, zuek nahi duzuen bezala, bai? Bale, tipule julianan egin dugu. Orain piperrak. Eta orain zuen jarriko dugu denak. Bitartean, gure barazkia frijitzen den bitartean, nahi dugune da gasnak azala kendu eta puxkatu. Dugu trozo txikiak.
Jauzen dugu prestatuen, arroltzak ere bai. Behar duguna da ere forratu gure moldea. Forratu behar dugu ostopilakin. Beraz, itxatuko dugu pixka bat ez arrotzeko. Horrela. Eta bertze zatia utziko dugu gero, gainetik paratzeko, lehenik patuko dugu gure barazkiak, eta gero hau tapatuko dugu gainetik. Honi orain pixka gatza eta piperbeltza tapako diogu. Eta ja, puntu honetan, prest egongo zen, erabiltzeko, bai? Erran dugun bezala, hiru arroltze, erabili behar dugu. Bat itzen dugu. Gazna gehitzen dugu. Entzen. Gure barazkiak ere gehitzen dugu. Olio sobera bota gabe. Hau xerran bezala moldean jartzen dugu. Oroitu jarri dugule ostopila zati bat azpian. Horrela. Gainetik tomate frijitu ere jarriko diogu. Hola. Orain saiatu behar gara, bertze zatia gainetik patzen. Horai, arrontzenekin pintatu behar dugu gainekoa, labian sartu baino lehen. Beraz, solaxen, eta orain ja, labera sartuko genuke.
Konsumo arduratsuak pertsonen bizi kalitatea eta ingurumen jasangarritasuna hobetzen ditu. Ohiturak aldatzeko norbanakoaren borondatea eta joera bateratzen dituzten praktiken bidez. Egiten dugunaren hutsaltasun sensazioa eta aldaketaren ondorioz hautemandako kostua murrizteko estrategia kolektiboak garatzearekin batera. Ikusiko dugu nola dagoen gure gazna, piper eta porru enpanada. Uste duzuen bezala ja prest dugu, bai? Eta postera utziko dugu pixka bat, enplatatu baino lehen. Biztartean, estatuko dugu jogur pixka batekin gure salsa, olio pixka bat jarriko diogu, piper beltza pixka bat, perrexil pixka bat siatuko dugu. Vale, orain ja enplatatuko dugu. Biziko zati utziko dugu. Ikusten duzuen bezala. Holaxen. Alde batean jogur salsa pixka bat botako dugu. Eta bertzaldetik entsalada pixka bat. Eta hemen gure porru, gazna, piper, enpanada. Hona hemen gaur egin dugun platera, porru, gazna eta piper enpanada. Ikusten duzuen bezala, gure mailak beztitzeko eta ederki gelditzeko ez da behar ez arrainik, ez haragirik, bakarrik, erabili duguna, sasoiko produktuak. Eta, gainera, dastatzen baduzue hau, ikusiko duzue, zertan ari garen, benetan goxoa delakoz. Gazna, porru eta piper enpanada, osagaiak. Enpanada egiteko osagaiak kostore orea, 2 tipuleta, 2 porru, 5 pikilo piper, 3 arrautza, 250 gramo behi gazna, 200 mililitro tomate frigitu, gatza, piper beltza, olioa. Jogur salsa egiteko osagaiak, jogurra, gatza,
perrexil xeatua, olioa, piper beltza.